eta eskerrik asko hona gerturatu zareten guztioi. Hemen elkartu gara zuei guztioi gugatik egin duzen guztiagatik eskerrak emateko. Hori da ekitaldi honen helburua. Ekitaldia agurra dantzatuz hasiko da. Jarraitzeko, jada pasa diren garaietako momentuak gogoratuko ditugu. Hainbat argazki bilduta osatu dugun bideo baten bidez. Ekitaldiari jarraipena emateko, lehen esan dugun bezala, bideoarekin jarraituko dugu. Zungo nituzke zure ahotik gure historioa, egunako beak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak, ta amestuko dugu gauean, oraindik. Hala da bai, gaurkoan zuek zarete protagonistak. Paperak aldatu baitira gaur. Gaur, gu izango gara zuek zainduko zaituztenak. Gu izango gara zuek maitatuko zaituztenak. Eta gu izango gara zuek mimatuko zaituztenak. Eskertzen hasteko, gugatik egin duzuen, egiten duzuen eta egingo duzuen guztia. Ez bai ginake garen pertsonak izango zuek gabe. Gu gaua bagara, zuek zarete argitzen gaituzten izarrak. Gu ilargia bagara, zuek zarete argitzen gaituen eguzkia. Eta gu zeruan egan dabiltzan txoriak bagara, zuek bidea argitzen diguzuen izarroxoak. Baina gu ez gara gaua, ez gara ilargia, ez gara txoriak. Gu garena gara. Zuek gugatik egin duzuen guztia gara gu. Beraz, argia gara du. Gure bizitza argiztatu baituzue jaio ginenetik. Eta hala egiten jarraituko duzuen. Zeruko izar guztiak itzali arte, eguzkiak bere argia galdu arte, eta izarruxo guztiak desagertu arte. Eskerrik asko denagatik.
esan nahi dizkizu denbora gutxira. Azkeneko urtetan niretzat berritu da. Iluntasunez izan zinen nire egun sentia. Airatzeko behar nuen naiz egora da. Eldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia. Maite zaitu dalako nire ondoan. Behin honaino iritsita, gutunen banaketarekin hasiko gara. Una vez llegados hasta aquí, vamos a empezar con el reparto de las cartas.